Mundu hontan ez dezan, iluntasunak agin, epistemologia, metodo eta lagin, ezagutzan oinarrituz, ezagutza eragin. Hortan dabiltz gaurko hiru zientziaren behargin, ta aldamenean gu bertsolari kaskarin, pospolo bat behar data mundua erredadin. Leioako Arte Ederretako fakultatera etorri gara kimikari bertsozale bat elkarrizketatzera. Oskar González kimikan doktorea da eta gertutik ezagutzen du artearen eta kimikaren arteko harremana. Komunikabide desberdinetan eta sarean harreman horri buruzko zabalkundea egiten du. Uste zurrun dauden bi mundu oso gertu baitaude. Kimika eta artea 8 txikian. Az dadila esperimentua. Oskar, kimika eta artea. Zer dira beraien artean, lagunak, etxaiak? Lagunak noski. Pentsatu behar dugu, azken finean, zientziak aurrera egin duen einean, material berriak agertu direla, artistentzat, ez? Beraz, lagunak dira, eta gainera teknologiari esker posible dugu artelanak hobeto aztertzea. Beraz, kimikaren bitartez. Beti hori da, beti lagungarria da. Kimika eta artea, zuk biak uztatzen dituzu irakaskuntzan, hemen Leioako fakultatean, eta Oskartzen batetan, kontatu behar izan duzu, zertan datzan zure lana, nire amonak ulertzeko moduan? Bitu, galdera hori lehen gehiago egiten zidaten zientzia fakultatean nengoenean, ez? Ezagutzen da orain artearen gauzako beto lertzen direla. Baina ez pentsa, amonak, ez? Esaten dugunean, amonek asko dakite, eta zentzu honetan, artearen munduan pintura, gauzak prestatu behar dira, eta haiek hobeto ulertuko lukete, igual jende gazteagoa baino, ez pentsa. Zerbait egitearena, ez, ja prestatuta ekarri hori da, barrean. gaur egun igual dendara goaz, eta dana erositara hartzen dugu, dana prestatuta, ez? Edo erosita bota zentzu horretan, gauzak aldatu dira. Eta zure lan hemen da, egin, sortu eta... Ikasleek ikasi behar dute nola egiten ziren gauzak eta prozedura osoa ulertu behar dute bai. Laudion egin zen Euskal Herriko Kultura Zientifikoko Katedrak antolatzen duen bertso-zientzia jakinduriak, mundu eherreko dau izenburuko saioa. Bertako bertsoaldiak ikusiko ditugu astenetako programan eta baita Etxearri Aranazen kulturretxean urtero ospatzen duten jaialdiko bertsoaldiak ere. Gozatu! Jendaskok ez dakin beste gauza oso garrantzitsu bat, da odolez elikatzen den eltsoa bakarrik emea da. Bai? Emea behan daukaguna, emeak behar du odol hori elikagai horiek lortzeko, gero arrautzak erruteko. Energia hori behar du, ezta? Arrak berriz, ikusten zutean arra, nola luma moduko antena handiago batzuk ditun eta, arrak ez du odolik behar, eta bakarrik azukrez edo nektarrez elikatzen da. Uxuber, zientzialaria zara, animalien ikerlaria. Hor, ikertzen ari zarela, hainbat animalia ikertzen ari zarela, tartean axeriak eta bar, eltxo bat jarri zaizu besoan, mekaguen. Akatzea zoazenean, sorpresa, hizketan hasi da, miren da. Bateko mendia eta besteko belarra, bateko eltsoa eta besteko kaparra, zuri egiteko daukat galdera bakarra, kaixo miren zertzara emea larra. Postdok batekin zoaz bizpahiru urte, ikusita zuk jakin beharko zenuke,
tanitaz bildutako datu denen truke, zer kontatzen duzuen jakin nahiko nuke. Ba, sortzen dizkiguzu hainbat komeria, molestoa omen da espezie erdia, baina zu iritsi zara ona alegia, zergatik jartzen duzu gaizto aurpegia. Nerea da muturra eta beltz kolorea, ez da egi osoa esaten ordea, naiz garrantzia hori baden orea, nien naiz erruduna, ni naiz bektorea. Azkure hautziko dit ziztada gazian, kolpez akatuko dut eltxoa grazian, eskua mugitu dut hain modu bizian, zuak ordatuko zara bizitza guzian. Besoa mugituta ze gauza nagia, ez da oso abila gauza nabaria, dagoenerako nire egin dut abia, zientzialaria zara ez zara iztaria. Bila esker, bikote. Etxarrin iotie kinauteriak geinen da, elduan launbetien izenen die. Zuek kuadrilekoek zarie, eta kuadrilekoek zenbait mozorro jarri erabaitzen nahi die. Zuek oso ridikulo sentitzen zarie. Beti sentitu izen zarie oso ridikulo. Eta horrei die esaten paiasos mozorratuko ote dien, piratas, behi ez tezoie bate argi ikusten. Guai de hor zaudie, alkartuik eta horri buruz hitzeien. Orain printzesa eta urrena printzeko, dartakanena berdin zaie ipintzeko, edo zein dela ere zintzo naiz hitzeko, kolorete beharrik ez dut gorritzeko, kolorete beharrik ez dut gorritzeko. Lotsatu egiten zara, zu nere antzea, ridikulo aurrea ta berdinatzea, ta zer den ridikulo hori trazatzea, baino deitzen diote ongi pasatzea, baino deitzen diote ongi pasatzea. Batak arrozan eta bestea motoan, lotxagabekeria da antidotoan, gero gordetzen dute guztia sotoan, nik naio izan xalaua egunerokoan, nik naio izan xalaua egunerokoa. Beraz nahi duzu izan xalau eta apal, ta ez karnabaletan ibiliain makal, zertarako orainari luze eta zabal, hemen aste bururo da nahiko karnabal,
hemen aste bururo, danaiko karnaba. Etxarriko hortarako badauka bermea, baino ira inauteria hainbaita ernea, goazen tabernara kaina kafesnea, eta izan gintezke aita ta semea, eta izan gintezke aita ta semea. Beste ideia bat dutzuk izan bezala, baterez dantzatzea hori ala dela, kasuik ez egitea norbait datorrela, bersolariz jantziko ginake horrela, bersolariz jantziko ginake horrela. Oskar, bertso zientzia zer da zuretzako, nola definituko zenuke? Saio bat, non zientzia eta bertsolaritza elkartzen diren. Unibertsitateko kultura zientifikoko katedrak antolatzen du. Eta niri asko gustatzen zait, oso polita iruditzen zait, gure kulturaren adierazpen bereziena eta zientzia elkarrekin lotzea, oso polita. Eta nolako saioak izaten dira? Denetarik dago, segun non egin diren, hainbat herritan eta hiritan egin dira dagoeneko, baina normalean oso divertigarriak dira, didaktikoak eta alaiak, zentzu horretan adibidez Kike Amonarrizek egiten duen lana oso ona da hor animatzaile aurkezle bezala. Zuk hainbatetan hartu duzu parte, ez? Bai, hau 6. izango da. Eta orokorrean oso gustora aritu naiz beti. Eta zer eskatzen zaizue zientzilariei saio horietan? Guk bakarrik gai bat aukeratu behar dugu eta horri buruz hitz egin 10 minutu inguru. Beraz, askatasun osoz aukeratu dezakegu, nik beti hitz egiten dut artea eta zientziari buruz, noski, baina lana erraza da gurea. Eta aurtengorako ze gai erabaki? Beirari buruz hitz egingo dut, Laudion altzairua oso garrantzitsua izan da, Burdina historikoki, baina Beira ere. Beira industria daukagu herrian, ni Laudiokoa naiz, eta orduan pentsatu dut polita izan daitekela Beira eta Beiraren koloreak, hori ere artearekin lotu daiteke. Eta behin horrelako gai bat edo pizgarri bat eman da, bertsolariei zer eskatzen zaie? Gu gara gai jartzaile modukoak, guk hitz egiten dugu horri buruz, eta gero haiek bertsoak botatzen dituzte gu esandakoarekin. Eta gero saio amaieran egiten dute horrelako laburpen bat, gai guztiak elkartuz, haiek daukaten gaitasun horrekin. Zukalko bazenu kimika eta artea uztartzen dituen gai bat jarri, zein jarriko zenuke eta zeini? Zeini, behitu, behin saio batean egon ginen Andonia Gainarekin, eta gero saioa bukatutakoan komentatu zidan. Nik hitz egin nuen margo urdinei buruz, eta galdetu zidan azuleteari buruz. Beretzean erabiltzen zen konposatu bat arropa zuritzeko. Eta gai horri buruz gustatuko litzaidake hitz egitea. Eta gero txapeldunari noski, Maialenek hemen ikasi zuen, beraz artearekin eta konposatu kimiko bitxi batekin lotutako zeo zer. Zuek aldemenak zarie, bizilagunek, pixu bloke berien bizizaria, eta zuen pixu blokea aspaldi egindako edanez, patiek oso fine die, dena hitzen da. Zu, oiana, justo zaude denen erdilen. Baten badakazu goien, bestiat bien, bestiat ezkerretan, eskubiten eta parien. Eta denen hotxak aitzen juzu. Bereietako bakoitzan ze hots. Aitzen duzu, eta geroiak ez dakiz esango duzu benzui.
Sabat horren da gazte, horren da alegre, noski okupatzea zeukan bere xede, pisuan bera eta makina bat jende, guztia entzuten dut beti ala fede, porroari xupada ematean ere, porroari xupada ematean ere. Okupa etorri naiz gaztean aparra, edifizio hontan nolako indarra, porro bat hartu eta dut horren beharra, kejatu egin zara hori asmo txarra, ni naiz ez errentzuten ez duen bakarra, ni naiz ez errentzuten ez duen bakarra. Eta Maialenekin dana ze borobil, ume txiki horrekin zelan egon trankil, hor gauero negarretan dabil, sarri dinot oiana lasai isil, ta besteetan nahi dut nire eskuekin hil, ta besteetan nahi dut nire eskuekin hil. Ba hori egin dezakegu sarri erdi bana, nik ere esaten dut ai ama, polita da bizia, bainoa zelana, hirugarren pisuan bizi da oiana, eta gurean berriz daukagu sabana, eta gurean berriz daukagu sabana. Nik pazientzia daukat hori garbi bego, baina amaitu ohi dut batzuetan bero. Eneko gana heldu gara honezkero, enekoz kejatzerik etzazu espero, zerbait entzungo nuke etxean balego, zerbait entzungo nuke etxean balego. Beraiek badakite etzen esan faltik, etxean ez naiz inoiz irteteagatik, baina eskerrik asko jakizu zergaitik, zuk niri horren argi esateagatik, zurrunkarik eiten ez dudala badakit, zurrunkarik eiten ez dudala badakit. Alaiak gauez ez du inoiz errezatu, horregaitik enauzu hainbeste tentsatu. Hain dut miretsi eta hain interesatu, baina zeo zerrekin nahi nuke kexatu. Alaia ez ezaizu hain fuerte pentsatu, alaia ez ezazu hain fuerte pentsatu. Bizkarrean espero nuenik labana, baina eskertzen dizut sartu ez izana.
intelektuala dut gaueroko plana, fuerte pentsatu ohi dut propio oiana, suabe esatekotan pentsatzen dudana, suabe esatekotan pentsatzen dudana. Eta Julio pentsatu eta fuerte taupa, auzokide izatea baina ez da mauka. Zerbait euki behar dut nik Julioren aurka, etxean entzuten da makina bat zaunka, baina dirudienez txakurrik ez dauka. Baina dirudienez txakurrik ez dauka. Zergatik baiztizuet esan beharria, nik paretaz bestalde ikaragarria. Crash, crash, crash entzuten nun isilik jarria, arratoi bat zela eta hain nengon larria, orain badakit dela zure belarria. Orain badakit dela zure belarria. Burdin biak kolore urdina duela eta burdin hiruak horia. Zer gertatzen da bi hoiek beiran daudenean? Sortzen dela horrelako berde kolorea. Beraz, horrexegatik da berdea jatorriz beira. Koloren inguruan, jardun da Oskar, besteak beste, eta zuek lagunak zarete. Lagun honak gaina. Baina mundua oso modu diferentean ikusten duzue. Zu oso baikorra zara, guzue, dana arroxa kolorekoa, ikusten duzu, kolore argi xamarrekoa, eta zu miren eskorra, beltza ikusten duzu dena. Gaur, mendieira abiatu zarete, guraldi hona egiten zuen, mendi buelta ematera joan zareten, bapatean ohartu zarete, galdu egin zaretela. Ez dakizue, nun zaudeten, ez dakizue, nora jo behar duzuen, mobiletara begiratu eta ez dago estaldurarik. Mendira igotzea, goizeko eginkizun, motxiletan sartuta, hiru pintxolizun, ta uxue barkatu, ez dakizun, galdu egingo ginela, atzo esan nizun. Atzo goizean egin zenuen prediku, zure torkizun beltzak nahikoa meritu. Abentura zaleak gauza hoiek ditu, galdu ezean ezin biderik aurkitu. Lehen bide gurutzean, bide txiki batzen, baina ez gara ainonak sendak aukeratzen. Ta 300 metrotan ez da konektatzen, Big Datari etzaio hau interesatzen. Geltoki seguruak daudenez busean, ziurgabetasuna da zidor luzean, eta ziurtasunak kolpean urtzean, askatasun hasten da bide gurutzean.
Ez da ezer asmatzen txupatuta atza, ni nekatuta nago zangoen balantza. Ia estutu zait gaurkoan atxa, mundua bezalaxe goazen berantza. Berantza joan behar da ikusten dut klaru, eta pixalarria barnean dakargu. Jeitsi itzazu prakak ta egin horren kargu, pixadoan lekutik jetxiko garagu. Beraz hori eginda arazoak papo, besterik ez dute eta onartu beharko. Baina oroitu zazu usue biharko, pixa horia da urdina xurgatzen dulako. Biok estimatuta pixaren babesa, urdinala berdea berak esan beza. Gaur harakatu dugu mazelaren ertza, ta asko gustatu zait zure mutur beltza. Eskerrik asko ez galdu bidean, Orain? Berriz ere ezin horik hartu, zer gertatzen zaizu. Oskar, eta nola bukatzen du kimikari batek hemen Arte Ederretako fakultatean klasea ematen? Ba, kasualitatez. Nik tesi egin nuen farmakoen analisian, baina zientzia fakultatean nengoen, eta irakasgai bat fakultate honetan irakatsi behar zen, eta nik egin nuen. Eta gero pilo bat gustatu zitzaidan, eta urte batzuk pasa ondoren aukera izan nuen hemen plaza lortzeko. Eta, bueno, orain ja hemen banago, bai. Eta ze irakasgai zen hori, edo ze irakasgai ematen dituz? Ba, lehenengo gauza, argi ditu behar da, ez dela Arte Ederretako graduan, da kultura ondarearen kontserbazio eta zaharberritze graduan. Eta bertan, 3. eta 4. mailan erakusten dira bi irakasgai. Bat 3. mailan dela oinarrizko kimika, eta beste bat 4. mailan dela azterketa teknikoa. Ba, artelanak zelan aztertu, hobeto ezagutzeko erabilitako teknika eta bar. Eta zuk ona iritsi baino lehen artea zerbait zenekien gustatzen zitzaizun? Ez jakina nintzen, batez ere. Betianik gustatu zait historia. Eta orduan historia eta artea lotuta daude, baina ezer gutxi. Hasi nintzenean kimika, oinarrizko kimika irakasten, konturatu nintzen gehiago ikasi behar nuela, eta orduan hasi nintzen artearen historia ikastera. Eta hitz egiten ari garenez, artelana, kimika, margoa beti egon dira lotuta, ez da? Bai, betidanik, eta ez dugu hausnarketa egiten, baina adibidez historia aurrean, pentsatzen badugu labar artean, erabiltzen diren pigmentu gorriak, orain badakigu erabiltzen zituztela, hartzen zituztela lurreko pigmentu horiak, eta berotzen zituztela, gero gorria lortzeko, hori erreakzio kimiko bat da. Edo pentsatzen badugu ez dakit Erdi Aroan eta Errenazimenduan, margolariak alkimistak ziren, eta argazkigintza. Hori 19. mendean asmatu zen, orain badakigu esaten dugu artea dela, baina hasieran kimikarien kontua zen. Ja ohitura daukagu, digitala daukagu eta oso ezberdina da, baina hasieran orain dela 200 urte oso ezberdina zen. Bai, pentsatzen dut ikasleentzat hasiera batean ikustea kimika beraien irakasgaiaren barruan dagoela, ez? Zerbait beldurtuko ditu, ez dute ulertuko, bai, asko beldurtzen dira. Eta lehenengo egunean eta lehenengo astetan, beldurti bitzen dira. Gero, pentsatzen dut, kurtso amaieran beste modu batean ikusten dutela, ulertzen dutela beraientzat garrantzitsua izango dela, eta konturatzen dira
ez dela horren zaila. Azken finean ez da goi mailako kimika ikasi behar dutena. Eta zertan zaie baliagarria hemengo ikaslei kimika? Alde batetik, gero zaharberritzaileak izango direnez, alde batetik, segurtasun aldetik. Jakin behar dute, ze produktu erabili, zeintzuk diren toksikoak eta zeintzuk ez. Eta beste alde batetik, artelanak ondo zaintzeko. Ikasi behar dute edo jakin behar dute esku hartuko duten artelanen materia, zenolako konposatu kimikoak diren, eta erabiltzen dutena. Gero, esku hartzak egiteko. Adibide ohiko bata, berniz bat garbitzea. Kuadro baten gainean dagoen berniza, zahartu dela, horitu dela, eta kendu behar dela. Aukeratu behar dute ondo zerekin kelduko duten. Ez bestela desastre gutxa izango litzatek. Bueno, elkarrizketat osatzeko gai jarriko duzu biet. Zuek erabaki nola egiten duzu bien. Baina gai hau da pixkat guaixen Nafarrunde oso egunerokoen dona. Meiku begreban, guai batzuk, gero bestiek. Osasun bidea nola da, osasun gintze. Horreki hasi eta nola jotzen duzu bien. Zu azkena noiz joan zinen medikura. 2015 izango zen uda. Gaixotu nintzen eta neukan kalentura. Orduz geroztik xabat beti sendatu da. Sistema pribatura edo publikora. Pribatuak gaixoa dakar poltsikora. Beraz publiko hortan itxaron denbora. Ta zure txanda egun baten helduko da. Itxaron zerrendetan gaur ez dago giro. Nik itxoiten daramat orain emekiro. Probaren bat ia noiz didaten egingo. Hiltzen banaiz ere ez du inorrek jakingo. Proba egin behar duzu, baina zertarako. Ea COVID-a dudan bilaketarako. 2020tik naiz zerrendarako. Ta esperantzarik ez dut konsultarako. Zulasa hilko zara, arnasak itota. Asmatikoa bainaiz, baino ez zait inporta. Orain artean nahiko bizitan agota. Alperrikariko naiz bizitzaren kontra. Galdutako lurrak, galdutako lurrak. Oskar, eta zure ikaslei zer ikusarazi edo ikasarazi nahi izaten diezu? Lehendabizi kimika garrantzitsua dela. Haien etorkizuneko jardunean oso garrantzitsua izango dela, segurtasun aldetik eta artelanak ondo konserbatzeko. Pixkat hori da helburua. Haiek azken finean ez dira kimikariak izango, baina kimika beharko dute. Eta hemen irakasten duzu, baina gero publiko orokorrean ere divulgazioan aritzen zara, zientziaren divulgazioan, eta kimikarte bloga ere badaukazu, ezta? Bai, horrekin hasi nintzen, ona heldu nintzenean, ikusi nun eta ikasi nituen gauza pilo bat, eta pentsatu nuen, hau niri interesgarria iruditzen bazait, igual publikoari interesatuko zaio. Eta erabaki nuen, artikuloak idazten hasi behar nintzela, gero hitzaldiak, gero liburua, horrela. Zergatik da importantea divulgazio hori? Nire kasuan nik egiten dudana nik uste dut kultura dela. Artea eta zientzia lotzea, azkenean zientziare kultura dela, ulertzen dut. Gero zientzia zabaltzea garrantzitsua izan daiteke beste esparru batzuetan. Eta hori igual garrantzitsuagoa izan daiteke, adibidez ez dakit. Oraindik botiketan homeopatia saltzen dela. Hori ere gure kultura zientifikoarekin lotuta dagoen zeo zer da.
Eta desberdina izango da ikasleei, ez? Klase ematea edo publiko orokor bati. Bai, azken finean biak dira jakintzaren transferentzia, baina oso ezberdina da. Ikasleak, etortzen dira, klasera, nahi dutelako, noski, baina badaukate araututa dago, azterketak daude, ebaluazio bat dago, eta publiko orokorra etortzen da hitzaldietara, zehozer ikastera, ondo pasatzera. Nolako gaiak eraman nahi izaten dituzu irratira, telebistara? Abapurtxo bat berekoia da, baina niri interesatzen ez bazait, ez dut aukeratzen. Hori da lehenengo gauza. Nik ikusi behar dut interesgarria dela niretzat. Zer bestela besteentzat zelan izango da interesgarria. Eta gero hortik abiatuta, informazioa bilatu, eta gaia polita eta borobila izan badaiteke, aurrera. Zehozer prestatzen dut. Adibidez, zerri buruz hitz egin izan duzu? Faltsutzei buruz, hori oso gai interesgarria da eta mamitsua da, eta jendeari asko interesatzen zaio, edo artean erabiltzen diren produktu bitxiak, beti pentsatzen dugu erabiltzen direla denda batean erositako pigmentuak, baina batzutan artistek erabiltzen dituzten gauzak oso bitxiak izan daitezke. Zu 10 urteko aurrek, eskolan zerbait aituko zen eta etxe aiatuta galdein duzu. Ama, zuek gerra batien jaio zinetien? Gaztetxo baten galdera bati, indarrik ezin zaioken, iritsi data ez dut esango, nengoenik itxaroten. Nazionek izan du, nahiko ametsta itxaropen, eta bidean 11 zauri, hainbat galera eta lorpen. Gerra izan zen, baina gehienek gatazka deitu zioten. Gatazka deitu zioten. Irakasleen bat, ikasleren bat, ibili alda epaitzen, guraso gintzan erditu aurretik, inork ere ez gaitu gaitzen. Zer kontaleike orduko minen, orbanen eta emaitzen, lehen nastu egin naiz, esan baitizut gatazka bat izan baitzen, maizuetenak egonagatik, gerrak ez dira amaitzen, gerrak ez dira amaitzen. Eta izarrak denak dira azkenean gas bola batzuk, oso bero daudenak, garmaten moduan irudikatu genuen guk, eta orduan zu eta gar bi hitz proposamenak izan da, gainera euskerazko esamolde hori zu eta gar aritu astronomo askoen lan egiteko modua irudikatzen duela iruditu zitzaigun, pasioz eta gogotsu, eta orduan, proposamena borobila zen, eta proposamena egin dugu, eta
gaur bai kontatu diezakezuet, orain dela astebetetik dakigun albistea, lehenengo fasean, estatu mailako fasean aukeratuak izan gara, 25 proposamenetik gugoaz Espainiatik eta laster, martxoaren erdialdera 20irako edo, iragarriko dute, ea, nazioarteko fase horretan ere hautatuak garen, eta alabalitz, aurrenengo aldiz, saiakerak egin dira, baina inoiz ez da lortuko bagenu, aurrenengo aldiz, zeruan euskara jarriko genuke, eta mundu guztian euskal izenez, zu eta gar izenez ezagutuko lirateke izarrau eta exoplaneta hau. Beraz, adi jarraitu. Espazioan jarraituko dugu, eta zuek izar bati izen jarri beharko bazeniote, ze izen jarriko zeniokete? Barkatuko didazu isiar, baina esan beharra dago, nik talderen bat hautatzekotan Willis Drummond nahiago. Zuk Willis Drummond esaten duzu ta horran ere gogoeta, hautatu zazu zein den izarra eta zein exoplaneta. Zuen herriko alkateak zarete, kale bat? Maialen Lujan bio izena beharko genuke hauta, ta izan dadila oso haundia marikurik bat badauka. Maialenentzat kalerik ezalitzakeen ez grabea, izan dadila espaloi egin eta autorik gabea. Arrantza egiteko txalupatxo bati. Txalupatxo bat antxe Donostin zer nolako bizioa, miren txumaitek beti egin dit Kristoren ilusioa. Gure aitonak txalupa zeukan ta izen bat zuen jakina, gure amona bezalaxe zen txalupatxoa Martina. Duela urte gutxi, Indian, kotxe bati euskarazko izena jarri zioten. Marazo. Marrazo izena jarri zioten. Zuek, kotxe bati ze izen, kotxe modelo bati, ze izen jarriko zeniokete. Nik biribila jarriko nuke Sabinoren orea, barkatu baina marrazo eta pajero baino hobea. Ba ez garen ez ondo moldatzen higienea eta biok, hor kanpoan den nere autoari nik zikintxo deitzen dio. Sare sozial berri bat asmatu duzue. Sare sozial bat berria aiama posible ote, gure herrian asmatu dute taberna deitzen diote. Ni ere azken urtetan naiz sare sozialen menpeko, sareai zulo jarriko diotan dikies egiteko. Urretxu Zumarragan martxoan bertsoaren 21. edizioa ospatzen ari dira. Taldekako lehiaketarekin hasi dute aurtengoa, baina bestelakoak ere antolatu dituzte. Bertso musikatuen emanaldia edo bi ikuskizun berezi adibidez. Martxoan bertsoaz gozatzeko, martxoan bertsoa Urretxu Zumarragan. Eman zion bi bertsolain bikotiek zariela. Bertsolari banan bikotie. Atzoko gau bede, etxien pasa dezubie zuen seme alabeki, zuen bikotiek etxean noiz etorriko espia, eta asteburu askotan pasatzen da hau, eta gaur, Julio, zuk telefonoa hartu eta alaiaio txiki erabai dezu. Egoera pixkat nekagarri egin da.
bertso afariren bat, onako, arako, ze parranda usaintzar, eta ze tabako, presa handirik ez da izaten, bueltako, kalean entzuten da aize ona xapo, xalauak dira baina etxetik kanpo, xalauak dira baina etxetik kanpo. Haien ahots gozota bersozko poemak, luzatu oizaizkie bueltako orenak, eta guk jarri behar etxean ordenak, guk soluzionatu nahi umen problemak, hori bai zaintzan alde bakarkako denak, hori bai zaintzan alde bakarkako denak. Konziliazio esatea ez dakit aski den, gizaterian kontra horren beste krimen, dena esaten dute litekenik finen, ez bertso afari luze eta ez ekimen, pandemia garaian hobe bizi ginen, pandemia garaian hobe bizi ginen. Gauez bueltatzen dira gero klaro siesta, zer eta ekartzeko etxera laupesta. Txapelketa garaian dira denak kezka, genio txarrak egin oidie gainezka, aguantatuko ditun aman semeik ez da, aguantatuko ditun aman semeik ez da. Jendearen begitan horren beste zuke, horren beste miresmen hainbeste bertute, jasotzen dute dena distiraren truke, batek 6 dauzka eta besteak 4 urte, gure aurrek bertsoak gorrotatzen dute, gure aurrek bertsoak gorrotatzen dute. Bera gaztea baina bere erretiroz, gogoetatzen nabil nahiko modu txiroz. Txapelketa guztian bertigoz, bertigoz, ia poto egiten dun oholtzara igoz, talan normalago bat hartzen duen behingoz, talan normalago bat hartzen duen behingoz. Beti silabaren bat prest du dilindan, beti txiste txarren bat atzetik segidan, hor ibiltzen da bere egunkari kriban, nik zortea opa diot bere izarren ligan, ea txapela behintzat dedikatzen didan, ea txapela behintzat dedikatzen didan.
bere hitz joku dabil morsetik morsera, ostiralez igotzen da gauez kotxera, igandez ere gauez behingoz etortzera, bueno moztu behar dizut azkena hortxe da, astera doa eta hitzetik hortzera. Astera doa eta hitzetik hortzera. Hori ere ikusten du nahieran batipat, bere buruari egin nahiean kritikak. Ara ate soinua entzuten dut krik-krak, orain kamuflatzeko irripar teknikak, aguantatu itzazu orain batallitak, aguantatu itzazu orain batallitak. Ainhoa Elizondo naiz, eta hautatu dudan bertsoaldia 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko Irungo saioan kantatu zen. Bertsolariak Miren Artetxe eta Sustrai Kolina izan ziren, eta gaia izan zen bi lagun ziren, eta batek lagundu dio besteari etxeko obra batean. Eta dirudienez paretaren bat edo bota du, bota behar ezen. Maitatu dut bertsoalde hori oso umoretsua izan dalako eta baita ere izan duelako halako kritika sozial bat bere atzean. Dena egiten duzu, zuk lagunen alde, beti baitzaude gertu, gainera de balde, baina utziko duzu alaxe bazaude, gure laguntasuna zutaberik gabe, gure laguntasuna zutaberik gabe. Mazarekin hasita piztu zait odola, eta horma bota dut galdu dut kontrola. Salata sukaldea batu ditut ola, ezin duzu ukatu hobeto dagola. Ezin duzu ukatu hobeto dagola. Etxe bat ikusten nun, ederta amesti, ta ez ere zean utzi dit bat eta ez bi. Ola konturatu naiz, minkor bezain ez di, merkea beti atera oidela garesti, merkea beti atera oidela garesti. Ez dakit badaukazun, hau ordaintzeko lain, utzi dizut moderno, utzi dizut apain, minimalist estaila utztazun ere gain, ze honi open concept deitzen zaio orain, ze honi open concept deitzen zaio orain.
ta orain dator adar jotzearen txanda, zer egin behar dut nik obra ontatik landa, aizu miren nien naiz Urkulluren banda, enauzu engainatzen inglesez esan da, ez nauzu engainatzen inglesez esan da. Inglesezko hitz denak ezin dira zenba, PNV luzea daukata zerrenda, baina laguna gara eta sustrai benga, Euskadi auzolana atera merienda, Euskadi auzolana atera merienda. Jakinduria maiz egoten da, harri azpitan gordeta, topatu beharrura bilatuta ulertzeko oreka, genbiltzanean bila zeuden hartxintxarpila, zaila delako tarteka, unibertsoa bertso batera ekartzeko ariketa, unibertsoa bertso batera ekartzeko ariketa. Ez dugu hausnarketa egiten, baina adibidez historia aurrean, pentsatzen badugu labar artean, erabiltzen diren pigmentu gorriak, orain badakigu erabiltzen zituztela, hartzen zituztela lurreko pigmentu horiak, berotzen zituztela, gero gorria lortzeko, hori erreakzio kimiko bat da. Edo pentsatzen badugu Erdi Aroan eta Errenazimenduan, margolariak alkimistak ziren,